Kaixo, zuetako batzuk deitu dezue atzoko jasotako emailarekin ez dakizuela zehazki zer egin behar den. Tutorial honekin ia askar argitzen dugun. Jasotzen duten email honetan azaltzen du nola orain arte antzerki labeako ikasleak izan zareten eta hemendik aurrera errenteria musikalekoak izango zareten. Guk inika programa erabiltzen dugu matrikula egiteko, notak ikusteko eta abar. Eta orduan automatikoki egin duguna da bakoitzari, zuetako bakoitzari, eman dizuegu erabiltzaile bat inikan sartu ahal izateko, eta gero hemen klikatuta, esteka honetan klikatuta, bakoitzak pasahitz bat jarri beharko du, bera sartzeko inikan eta bere notak ikusteko eta abar, eta matrikulazio prozedurari ekiteko. Esan beharra dago, matrikulazioan orain une honetan 3 pausu eman behar direla. Bat da, datorren ikasturtean antzerkian jarraitu nahi badezue, ez duzue ezertxo ere egin behar, soilik esteka horretan klikatu eta pasahitza aldatu, zuen pasahitz bat jarri, eta ez duzue ezer gehiago egin behar. Bestea da, bajan ematea, datorren ikasturtean ez baduzute antzerkian jarraitu nahi, orduan bai sartu beharko zenukete, eta gero ikusiko dugu nola egin. Eta bestea da, antzerkiaz gain, beste disiplinaren bat edo egin nahi dezuen, edo dantzan egin nahi dezuen, edo instrumenturen bat hartu nahiko zenuketen, eta bar. Orain ikusiko dugu esteka honetan klikatuta, hau aterako zaizue, pantaila hau aterako zaizue, eta pantaila honetan jarri beharko duzue zuek gogoratuko duzuen pasahitza. Nik bat aukeratu dut, hemen jartzen ari naiz, eta pasahitza aldaturi emango diogu. Behin pasahitza aldaturi emanta, beste pantaila hau aterako zaigu, eta inikara sartu klikatu beharko dugu, baina ja soilik nahiko badugu bajan eman antzerkian, edo beste disiplinaren batean izen eman nahiko bagenu. Azkenik, pantaila hau aterako zaizue. Hau izango da zuen pantaila inika barruan, zuen erabiltzailea inika barruan. Eta hemen ikusiko dugu aurrerago, irakasleak izango dituzue, notak ikusteko aukera, hutsegiteak, mezuak, jarraipena eta bar. Baina momentu honetan interesatzen zaiguna da atal hau, nire kudeaketak jartzen duen atal hau. Hemen matrikulari ematen diogunean, hemen aterako zaigu antzerkian izen emanda gaudela, eta antzerkian jarraitu nahi badugu, ez dugu ezer egin behar lehen aipatu dudan moduan, baina ikasgaiari baja eman nahi badiogu antzerkian ez badugu jarraitu nahi, hemen sakatu beharko genuke ikasgaiari baja eman, edo beste disiplinaren batean, antzerkiaz gain, musikan edo dantzan egin nahiko bagenu, ikasgai berri bat gehitu sakatu beharko genuke. Printzipioz, ikasle izaten jarraitu nahi badezue, antzerkiko ikasle izaten jarraitu nahi badezue, ez duzue ezer gehiago egin behar. Pasahitza jarri eta besterik ez. Mila esker.